Ni oier, aizpuru lehazpikoa. Mentxoz gehu behor hauek, da hauekin ibiltzen gara, entretenimientu pixkat pasatzen. Ni Aitzol Gorospe naiz, lehazpikoa, Brinkola auzokoa. Ganau eta daukeu, bai behiek, bai behorrak eta hauntzeke bai. Pakapop da Wallapop bezala, baina animalindako bakarrik. Hasi perikitotik eta behietaino. Txerrik, makinaria, belarra, alimento. Txerrik generalen urtero Pakapopetik erosteikeu. Eta hauen motxalak bai, urtero jarrite dikeu saltzeko. Behitzen da, hiltzen nahi hartzoz eleantea o kurioso sartzen da. Hori hauntzek erosinen itula esan nion jende eta hola, eta jendek esan zin Pakapopen bastante hauntz eta nahiko kurioso saltzen zituela, eta instalau non da, initun konprabatu. Ez du jartzezu anuntzioa. Nahi behar behorra hau saldu, atetzezu argazkik, eta jartzezu edadea, emea, arra, ozerdan, ze prezio, eta listo. Eta gero idazten ditu interesauta daunak. Generalen gerau egiten geha, tortzen da ikuste animalie eta orduan gero tratu bertan egiten dugu. Beti saiatzea argazki kuriosoa ateatzen, erreza du saltzeko. Zelai kurioso baten, beti katea argazki handigoa emateko eta zea eta... Ondo etortzen da, feririntzai eta etxealako egon behar. Orduan, momentu jartzen dut eta azkarrago saltzen da. Nik uste erresa hau Pakapopetik saltzen dela. Baina ferin politiana, hori beste ganau ere ganau asko haula. Tradizionalki bezala lehengo eran da tortze datu persona eta bertan ikezu tratue. Gehiena gaztek, gaztek. Gero asko ikusten da baita igual, gazte batekin itzeikezu jutezea ikustea eta bere haiteo da, eta orduan gazte jartzen dio bere haitei anuntzua. Zeo bai, nik uste eta hasi diela. Lehen nik uste kontra gotzerela, baina nik uste eta haiek ibiltzen duela.